Bai, prezeski liburu honek dakarren berritasuna, prezeski hortan datza. Eta hain zuzen ere, zapalkuntzaren hizkuntzaren alde horretan, ez zegoen olako lanik orain arte, eta hain zuzen ere zapalketak pertsona bati ekartzen dion ondorio psikologikoa landu dut azkenan liburu horretan, eta hori lekukotasun bat ekarriz. Eta zergatik lekukotasun hori pertsona bakar batena da, kasu kliniko bat da, eta trauma handi bat bizi izan zuen, eta horren ondorioz, helduaroan, eta oraindik ere gaur egun, zailtasun komunikatiboak eta besterik gabe bizi normala egiteko zailtasunak ekarri dizkio. Eta zein izan da, 5 urtetan eskola hasi zuen, eta hartan erakasleak debekatu zion bere hizkuntzan bizitzea, eskolan berean. Baina horrekin aski ez, 5 urteko pertsona horren etxera joan zitzaion irakaslea, eta gurasoi eta etxekoei erran nahi balin bazuten beren haurra zerbait edo norbait bilakazedin noizbait, utzi egin behar zutela beraien hizkuntza eta bestea hartu, alegia kasu honetan frantsesa. Orduan horrek ekarri dizkio hainbat zailtasun helduaroan eta hainbesteraino non bere burua ikusi duen terapia bat egiteko beharretan. Eta hartan psikoterapia egin du eta 5. urtean, terapiaren 5. urtean, azkenean terapeutaren laguntzari esker eta tiraka ohartu egin dira bien artean zein zen bere bizia oztopatzen zuen trauma, ez? Eta trauma hain zuzen ere hau izan da, bere hizkuntzaren debekua. Eta horrek ekarri dizkio, zuk erran bezala, ondorio psikologiko ez gain, baita ere fisiologikoak, eta azkenean dira psikosomatikoak dira, ondorio psikosomatikoak dira, eta egia da ez direla hain ezagunak, eta ez direla ikusten. Eguneroko bizian, kanpotik ikusia, ez da eritasun batzuk ekartzen alduten ondorio bat agerikoa dena, ez? Pertsona honen kasuak ekarri du eta hortatik datorre liburuaren izenburua, bahiketa edo apnea, beste termino batean errateko, eta eman dezagune lanean zegoelarik lekuko hau, ezin zuen arazo bat ateratzen zen bakoitzean, taldearen aintzinean bazituen hor bere burua defenditzeko segundu batzuetako blokatzea handiak, eta horrek automatikoki ematen zuen halako podere galtzea, ez? Segundu horietako atzerapenarekin bere burua gibelat ematen zuen, ezin zuen bere burua behar den bezala defenditu, baina horrekin hori bakarrik ez, terapia hasi eta denbora oso gutxira amigdaletatik kendu egin zizkioten amigdalak, eta hori terapeutak errandu, terapeutaren lekukotasuna ere baitakarri buruak, eta hor ere bai esplikatzen du, lehenago terapia hasi izan balu lekuko honek, hori salbatu saiestu eginen litzatekeela, ez? Eta horiek direla ondorio klasikoak, olako trauma bortitza bizi izan duten pertsonengan. Asma, azkenan bularraldetik gora gertatzen den, agertzen diren ondorio psikosomatikoak dira horiek, izaten aldare hitz debekua, dislexiara izan daiteke, terapeutak dio dislexia izenburua ematen zaio, baina ez da dislexia, tratatzen da dislexia gisa, baina ez, hori gaizki diagnostikatutako egoeretan
egiten dela, baina kasu honetan bezala, ez, hori trauma zapalkuntza batetik datorren ondorio bada, zuzena. Eta hortatik ondorio psikologikoak badira autoestimu falta, duintasuna ere apaltzen dela, autogorrotoa ere bai hortik, lotxa, asarrea eta abar, ez?